zuk edo nik. Ez ara usartzen ala. Ai, egia esan, errespetu pizka bat ematen diota gaurkoak, Maite. Nik esango diot orduan. Gaurko erronkan oso gora jo behar dugu. Baina begira, bera prez badago. Bueno, ba, galdetzen ez baldin badiogu ez dugu jakingo, beraz, venga, bat, bi eta hiru. Ai, Jesus. Andoni. Galdera bat egin nahi dizugu. Proposamen bat dugu zuretzako. Zuna espada, bota. Ez, ez, lanean gaude. Eta gainera, gogor. Bai, beti, beti bezartzu bakizu. Ez dizadazu gaizki hartu, baina azken egunotan ez zaude oso itxuro sonik uste ez, da? Ara? Ara, bai, ez programako kide izanik eredu izan beharko zinake, egia esango izut. Estilo askorik, ba, ez dauka. Zabitze proposatzen erronkan parte hartzea. Hoxe da. Hori da. Hausartzen zara gure gaurko erronka izaten? Bai, ez ustien harrapadoz da momentuen baitzen zan dut, gero ya atzera ezin egin. Andoni Urzelai, 47 urteko Aretxabaletarra. Garrantzia eman izan dio beti bere itxurari. Musika talde eta joerek ekarritako moda anitz jantzi izan ditu. Orain ordea, galduta dagoela uste dugu. Trendi, moderno, apurtzaile egingo dugu berriro. Nio, baldintza batekin. Ai, venga, bota izu. Etxekoak okerrenak, eh? Horrazkeraz edo hile mosketari dagokizonez, abanguardera guztiz joatea. Ah, hori egina zegok. Baldintza bat jarri digu. Horrazkera abanguardiakoa izan behar du. Andonik baldintza jarri du, baina guri ateak iriki dizkigu. Ilean abanguardia eskatu du, ba, bueno, denean emango diot nik. Zure itxurari garrantzia ematen diozu, azken aldi honetan gutxi nik ustez. Baina ematen diozu bestela? Bai, gertatzen ni ezeren gainetik nagixenaz. Gustatzen ja, janskera ezberdinak eta estilo ezberdinak, eta baina gustau ikusteko. Norbea jasteko azkenin ba, lan asko eskatzen dago horrek. Eta nik horretarako ez doa lehiz esan. Normalien jaiki, da harrapatzuten lehena jantzi, da listo. Baina hileari ematen diozu garrantzia. Bai, baina hori be okurriu da hein. Zaiatzen da luze eruten, baina oso nagixenaz. Orduan batzutan arrankien muten duz eta guztiz moztuten dut. Orduan, edo oso motxe eruten dut, edo luze. Pentsatze utzak, hilapain bueno. Egera fatiak, o erropa gerostera joatiak, edo buf. Joko emango digu Andonik. Bai, baina baldintza batzuk ja jarri ditu dagoeneko, bueno, eh? Baina ikusiko dugu espilo aurrean disfrutatzen, da begira. Aprobetsatu behar dugu kasu hau, zerbait apurtzaileagoa izan egiteko. Eta gainera berak abanguardia aipatu du, eta abanguardia emango diogu. Gizonekin mundua egitear dago, modan dana da berria. Beraz, pentsa, pozik ez nago oso pozik. Nik ja baduzkati dira batzuk, eh? Bai, banik nireak ere buruan baditu. Gaina esigentea jarri zaigu Andoni. Beraz, ni bani joa.